Itunpeko ikasleak gara eta etorri gara ekosistema zerten azaltzen. Ekosistema oso ingurune jakin bateko osagai fisikoa eta biologikoa da. Bi osagai osatzen dute, ingurune fisikoa eta organismo biziduna. Ingurune fisikoa izaki bizidunak bizi diren inguruari esaten zaio, adibidez, ura eta airea. Organismo bizidunean hiru mota daude: populazioa, espezie eta kontsumitzailea. Espeziea ezaugarri berdinak dituzten izakiak dira. Populazioa ekosistema berean bizi diren izaki dira. Eta komunitatea ekosistema bateko populazioa da. Guztien multzoa. Bi ekosistema motak daude. Eta hauek dira, lehortara eta hortara. Urrekoak, basamortua, taiga, tundra, manglares, dehesa eta abar. Uretakoak, estuarios, deltas, marismas, lakuak, ibaia, itsasoa. Itsasoa ur basikoa da. Lakua berriz ur gezakoa. Orain elikadurarekin zerikusia duten harremanei buruz hitz egingo dizuet. Lau mailatan sailka daitezke. Ekoizleak, lehen mailako kontsumitzaileak, bigarren mailako kontsumitzaileak eta deskonpontzaileak. Ekoizleak beren janaria sortzen dute, adibidez landarea. Lehenengo mailako kontsumitzaileak ekoizleak jaten dituzte, adibidez behiak, zaldiak eta amak. Bigarren mailako kontsumitzaileak zurrea adibidez, Eta deskonpontzaileak onddoak eta bakterioak izaten dira, eta hondakinak jaten edo erabiltzen dute. Ekosistema badaude arazo batzuk hauek dira, kutsadura, Berakuntza globala, eta espeziak desagertzea. izaki bizidunek botatzen ditugun enplegaiak, gasak, hondakinak eta ingurumena kutsatzen dute. Berukuntza globala atmosfera duen kutsadura geruza bat da, temperaturak igotzen dituena. Espezien desagerpena kutsaduraren eta berukuntza globalaren ondorioz sortzen da. Eta gizakiaren jardueraren ondorioz sortzen da, gertatzen da. Horregatik animalia desagertzen dira. Adibidez, ehiztariak animaliak guztiz hiltzen dute, adibidez, otsoa. Eta nola onkia dugu gure lurra oso garbi eta hori? Zaborra bere lekuan jartzen. Lurrean dauden zaborrak bildu, aurrezten, Gune babestuak zentzea eta sortzea, hau da dena, agur eta eskerrik asko entzuteagatik.